ekintza bezala gisa, jentea txalotu zituen, ekintza gisa. Ja, bueno, nik esan nuke, herri mailan, onartu izan zela zer guzti. Nik horatzen naiz, Lemoizeko martxin zenean, egun batzu lehena, lehenengo lehergaila baino, jentea berak eskatzen zuen, 1.000 lagun bezo ginen la trokan. Jentea berak eskatzen zuen, baina. Eta Lemoiz goma bi. Eta Lemoiz goma bi. Horixe aldarrikatzen zuen jendeak Lemoizko zentralaren kontra 1.000 pertsona bildu zituen martxa batean. Jose Antonio Torre Altonaga Mediusen arabera. Mediusek Lemoizko zentralaren eraikuntzan lan egin zuen, eta etako militante gisa zentralaren kontrako borrokan parte hartu zuen. 1978ko abenduan, 34 urte zituela, atxilotu zuten eta 19 urte eman zituen espetxean. 2016an, Iratzar Fundazioari lekukotza bat eskaini zion, Lemoizko zentralaren kontrako borrokari buruz. Hitz hauek bertatik hartuak dira. Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxai naiz eta gaurko saioan Euskal Herrian 70 eta 80ko hamarkadetan garatutako borroka antinuklearrari buruz hitz egingo dizut. Hau ez da nostalgia ariketa bat izango, oraina hobe ulertzeko balio dezakeen memoria ariketa bat baizik. Goazen ba. ...2008ko irailan, Txalaparta argitaletxeak Iñaki Petxarroman kazetariaren liburu labur bat argitaratu zuen. Lemoiz, herri garaipen bat nuklearizazioaren aurka. Liburu hartan, labur-labur, Petxarromanek Euskal Herriaren nuklearizazio plana eta horren kontrako borroka azaltzen ditu. Con la intención de enviarlo al espacio interestelar en la lejana esperanza... Frankismoaren azken urteetan, erregimenak nuklearizazio plan bat martxan jarri zuen, asmo zibil eta militarrekin. Estatu osoan 27 zentral egin nahi zituen, haietako 4 Hego Euskal Herrian. Bat Tuteran, beste bat Deban, 3. bat Ea Ispasterren eta azkenik 4. bat Lemoizen. Frankok Euskal Herriari egin nahi izan zion opari pozoitsua izan zen. Transcurría el año 2005 de la era solar. Arrazoi desberdinengatik, Tutera, Deba eta Ea Ispasterren aurreikusitako zentral nuklearren eraikuntza bertan bera gelditu zen. Baina 1971an, Garoñako zentrala inauguratu zuten. Araba ondo-ondoan, Gasteiztik 40 kilometro eskasetara. Eta hurrengo urtean, Iberduero enpresak, gaur egun Iberdrola den horrek, Mungiako udalari baimena eskatu zion Lemoizen zentral nuklear bat eraikitzeko. Udalak baiezko eman zion. El entonces llamado Gobierno Independiente de Euskadi, integrado por una coalición... 1974an, nuklearizazioaren kontrako herri mugimendua gorpuzten hasi zen. 1975an, nuklearrik gabeko Euskal Kostaldearen defentsarako batzordea aurkeztu zuten. Batzordeak, zentralaren eraikuntzaren kontrako lan juridikoa eta mobilizazio dinamika garatuko zituen. 1977tik aurrera, kolpe errepresibo posible bat zailtzeko helburuarekin, komite antinuklearren sorrera sustatu zuen, herriz herri eta Hego Euskal Herria osoan sakabanatuta. Y sembró la muerte en el continente americano, en Asia y en la Unión Soviética. Frankismoaren azken urteak ziren, itxaropen eta borroka urteak izan ziren, baina baita biolentzia eta tentsioz beterikoak ere. Alderdi politikoak ilegalak ziren, errepresioa oso gogorra zen, eta etak jardun armatu indartsua garatu zuen. Euskal jendartea pilpilean zegoen, eta mugimendu antinuklearra herri matxinadaren parte izan zen. Komite antinuklearrek mobilizazio ikaragarri jendetsuak egin zituzten. Haietako lehena, 1976ko udan, 50.000 pertsona bildu zituen.
Eta Euskal Herrian desobedientzia zibil baketsuaren aitzindariak izan ziren. Bilboko portuko langileek Lemoizko zentralerako materiala lehorreratzeari boikota egin zioten. Ehunka pertsonek argiaren faktura ordaintzeari uko egin zioten. Itzalaldi masiboak ere egin zituzten. Instituzioen eta Iberdueroren bulegoak okupatu zituzten. Cataclismo, fuimos rescatados y transportados por habitantes del espacio exterior a sus planetas. 1980an, zentrala bere fase operatibotik gertu zegoenez, komite antinuklearrek desobedientzia zibilean oinarritutako estrategia indartu zuten. Martin Zabaletaren eskutik, Lemoizko zentralaren kontrako mezua Everesten gailurreraino iritsi zen. Jendartearen sektore ugari mobilizatu ziren, baita zentralaren eraikuntzan aritu ziren langileak ere. Lemoiz herri garaipen bat nuklearizazioaren aurka liburuan Mediusek gogoratzen duenez, langileak kontziente ziren zentralaren lanak ahalik eta gehien atzeratzeak zuen garrantziaz, eta greba eta sabotai ugari egin zituzten. Horrela esplikatu zuen Mediusek Iratzar Fundazioari eskainitako lekukotzan. Bi mailetako sabotaje ziren, alde batetik, lanuztiak. Lanuztiak edo zagatik. Eta gero sabotaje txikiak, handia edo nolabait martxa jarri bat, nolabait atzerako zen, nik usita nago, nik zertu ez barik. Nik erre nintzen, nik bueltak ibiltzen obra. Eta hauek tuberoek eta, andamio bat, eta andamioen tabloiak lurrera bota beharrean, bultzatu hori eta sartu tubo tornilatu. Eta horrelako gauza, nire zer barik, eta gero kableatu hasi zenean, kableatu zen aia, bai, mosketak, askotaz. Hasierako urteetan, etak ez zuen zentralaren kontrako borrokan parte hartu, kalte egin ahal ziola pentsatuta, baina borroka antinuklearra hasieratik arretaz jarraitu zuen. 1977tik aurrera, eta Lemoizko zentralaren kontrako borrokan inplikatu zen. Garai hartan, etak eta militarrak gaitasun armatu ikaragarria zeukan, eta 1977tik 1982ra, 5 urteko epean, 100 ekintza armatu egin zituen Iberdueroren kontra, 21 milioi euroko kaltea eraginez. 1977ko abenduan, etaren komando bat zentralean sartzen ari zela, Guardia Zibilarekin izandako tiroketan David Álvarez Peña militantea hil zuten. Álvarez Peña Lemoizen gatazkako lehen hildakoa izan zen. Eta saiatu zen zentraleko langileen artean biktimarik ez eragiten. Baina 1978ko martxoan, erakundeak zentralaren eraikin batean jarritako bomba batek Alberto Negro eta Andres Guerra langileak hil zituen. Eta 15 hilabete beranduago, 1979ko ekainan, etak Lemoizko zentraleko turbinetan jarritako lehergailu batek Angel Baños langilea hil zuen. Egun batzuk lehenago, Tuteran, zentral nuklearren eta bardeetako tiro poligonoaren kontrako mobilizazio baketsu batean, Guardia Zibil batek Gladys del Estal militante ekologista donostiarra tiro hil zuen. Mila 1981 urtea hasierarako, eraikuntza lanak oso aurreratuta zeuden, eta laster zentrala martxan jarriko zuten susmoa hedatu zen. Testuinguru hartan, urtarrila amaieran, etak Lemoizko zentraleko ingeniari burua zen Jose Maria Arraian preso hartu zuen. Zentrala eraistea exigitu zuen eta astebeteko epea eman zuen. Pepe Barros etako militanteak bizitza galdu zuen. Tuteran, Iberdueroren azpiestazio batean jartzen ari zen bombak eztanda egin zionean. Astebeteko epea pasata, eta ikusita ez zegoela zentrala eraisteko intentziorik, etak Raian hil zuen. Exekuzioarekin, obrak gelditzea lortu zuen, Iberduerok ez zuelako ordezko bat berehala aurkitu. Baina tentsio giro ikaragarria sortu zen.
Rayanen hilketak euskal jendartea astindu zuen. Mobilizazioak eta greba orokor bat izan ziren. Mugimendu antinuklearra bera ere astindu zuen. Jose Allende mugimenduaren sortzaileetako bat izan zen, eta Petxarromanen liburuan gogoratzen duen bezala, egoerak euren borroka birplanteatzera eraman zituen, eta borrokan jarraitu zuten, baina ez intentsitate berarekin, ikusten zutelako ura bukaera zela, eta ezin zutelako jasan presioaren zama. Mila 1982ko maiatzan, Rayan hil eta 15 hilabete beranduago, etak Rayanen ordezko izendatu zuten Angel Pascual Mujika exekutatu zuen. Eta astebete beranduago, Jose Javier Aleman eta Jose Valencia etako militanteak hil ziren, Tafallan Iberdueroren zutoin batean jarri behar zuten bombak eztanda egin zienean. Aleman eta Valencia izan ziren Lemoizen kontrako borrokan hildako azken pertsonak. Denera 10 pertsona hilik suertatu ziren. Gatazka gogortu zen urteetan, nuklearrik gabeko Euskal Kostaldearen aldeko batzordeak erreferenduma proposatu zuen. Irabaziko zuelakoan, baina baita biolentziaren gorakada larriago bat eragotzi zezakeelakoan ere. Berez, 1978ko apirilean, Eusko Kontseilu Nagusiak erabaki horixe hartu zuen, baina Carlos Garaikoetxeak Berria egunkariari 2002an eskainitako elkarrizketa batean adierazi zuenez, ezin izan zituzten agintari espainolak konbentzitu, baina EAJan bertan ere babes gutxi zuen lehendakariaren posturak. Azkenean, alderdiak eta lehendakariak berak kontrakotasuna alboratu eta zentralaren kontrol publikoaren aldeko jarrera azaldu zuten. 1982an, Eusko Jaurlaritzak ebazpen bat onartu zuen esaten zuena Lemoizko zentral nuklearra Euskadiren independentzia energetikoa lortzeko beharrezkoa zela, baina Angel Pascual ingeniari buruaren exekuzioak lanak geldiarazi zituen, eta ez zituzten berrabiaraziko. Han amaitu zen Lemoizko zentral nuklearra. Bi urte beranduago, 1984ko ekainean, Espainiar gobernuak 5 proiektu nuklear behin-behinean gelditu zituen, haien artean Lemoizkoa. Baldintza batekin gelditu zituen. 1982ko energia eskaera gobernuak zituen aurreikuspenen gainetik handitzen bazen, gelditutako zentral nuklearren eraikuntzari berrekingo zien. Lemoizko zentrala inpas egoeran gelditu zen, eta 10 urte beranduago, Espainiar gobernuak erabakia berretsi eta Lemoizko zentrala behin betiko alboratu zuen. Lemoizko borroka oso labur kontatuta, esperientzia hura baliatuko dut orainaldiari buruzko hausnarketa pare bat planteatzeko. Lemoizko zentralaren kontrako borrokan, Mediusek, Lemoiz herri baten garaipena nuklearizazioaren aurka liburuan azaltzen duenez, borroka sozialak eta armatuak elkar elikatu zuten, eta oroar sintonia ona izan zen. Horrela azaltzen zuen, etako militante izandakoak Iratzar Fundazioak argitaratutako testigantzan. Ekin behar da, Lemoizin norka zegoela popularki indar handi bat. Orduen etaren parte hartzeak beti izan behar du, berak bere kabuz, berak bakarrik ezun ingo agian ezer. Eta geratuko zen, totalitario bezala, nor jakin zer esango ziguten, ez da. Orduen behar zen, nolabaiteko hori sinbiosisa, herri movimendua eta borroka armatua. Nik uste hori derrigorez aprobetxagarri izan zela. Eta zer horretan, zentzurretan,
hartzen da parte eta aldetik eta beznarketa zentzortan egiten du. Liburu berean, mugimendu antinuklearreko Jose Allendek onartzen du zentrala etaren jardunari esker gelditu zela, baina gaineratzen du garaipen garratza izan zela. Dioenez, gertatu behar ez ziren heriotza asko izan zirelako, besteak beste. Bakoitza bere ñabardurekin, Medius, Allende eta Petxarroman bera ere ados daude etaren jarduna eta herri mugimenduarena ezinbestekoak izan zirela Lemoizko zentrala bertan bera uzteko. Garoña cierre ya. Garoña cierre ya. Gatozen orainaldira. Lemoizko esperientziak ba aldu gaurkotasunik? Saio honen gidoia prestatzen ari nintzela, jakin genuen Urdaibain Guggenheim museoa eraikitzeko egitasmoa bertan bera gelditu dela. Eta garaiak oso ezberdinak izan arren, ezin diote utzi paralelismoa egiteko tentazioari. Lehen aipatu bezala, herri dinamika eta borroka armatua, biak ala biak ezinbestekoak izan ziren zentral nuklearraren eraikuntza gelditzeko. Guggenheim Urdaibairen kasuan ere, bi faktore elkartu behar izan dira proiektu hau geldiarazteko. Lehen faktorea, proiektuaren kontrako herri dinamika indartsua izan da. Busturialdean, historikoki EAJ hegemonikoa izan da, baina azken 15 urteotan EH Bildurekin lehia gero eta estuagoa dauka. Eta testuinguru horretan, herri mugimenduak eskualdean batalla ideologikoa irabaztea lortu du, gehiengoa bere alde eta proiektuaren kontra kokatuz. Bigarren faktorea, alderdi jeltzaleak EAen duen hegemoniaren gainbera da. Logikoa denez, lakoak edozen erabaki garrantzitsu hartu behar duenean, EAJak bere hegemoniaren gainberari nola eragingo dion baloratzen du. Oposizioan egonda ere, EH Bilduk EAJaren hegemoniarentzat suposatzen duen arriskuagatik eta planteatzen duen herri ereduarengatik funtsezko papera jokatu du Guggenheim Urdaibairen patuan. Horra beraz paralelismoa, garaiak oso ezberdinak izan arren. Lemoiz herri mobilizazioak eta borroka armatuak gelditu bazuten, Guggenheim Urdaibai herri mobilizazioak eta EAJaren hegemonia arriskuan egoteak gelditu dute. Bada beste afera bat saio honetara ekarri nahi dudana. Petxarromanen liburuan burujabetza energetikoaren afera presente dago. Adibidez, Mediusek aitortzen du zentralaren eraikuntza gelditu zutela, baina Euskal Herriak energia importatu behar duela. Energetikoki dependientea dela alegia. Gaur egun, eztabaida mahai gainean dago. Nafarroak azken hamarkadotan berriztagarrien esparruan pauso nabarmenak eman ditu. Baina azpiegitura ia guztiak herri parte hartzerik gabe eraiki dira eta multinazionalen eskuetan daude. EAE bere aldetik oso atzean geratu da. Kontsumitzen duen energiaren 80% baino gehiago kanpotik ekartzen du. Gehiena petroleoa eta gas naturala dira. Hau da, klima aldaketa eragiten duten erregai fosilak dira. Maila handi batean estatu batuetatik importatutakoak, eta energia nuklearra ere importatzen du. Klima aldaketak berriztagarrien inguruko eztabaida garatzera behartzen du. Duela egun batzuk, Garak eta Naizek argitaratutako analisi batean, Gorka Laurnagak Enber energia analistaren adierazpen bat aipatu zuen, zera zioena. 21. mendeko gerra energetikoa gas natural likidoaren eta energia berriztagarrien artekoa izango da. Petroestatua edo elektroestatua aukeratzea. Laurnagaren aipamen honi jarraituz, Euskal Herriaren kasuan, erregai fosilak aukeratzea, orain arteko eredu kutsakorra eta menpekotasun energetikoa aukeratzea litzateke. Baina berriztagarriak aukeratzea, eredu garbiago baterantz eta burujabetza energetikorantz abiatzea izan liteke. Euskal Herrian trantsizio energetikoa ematen bada, emango da ezkerreko eredu batekin edo eskuineko eredu batekin.
Eskuineko eredu batekin, multinazional handiek negozio borobila egingo dute, bertako beharra kontuan hartu gabe eta lurralde orekarik gabe. Adibide bat, Solariak Araban instalatu nahi dituen 19 parke fotovoltaikoak dira. Jasoa baino gehiago du beharra lurrari. Ezkerreko ereduarekin, aukera irekiko da tokiko instituzioek eta herritarrek parte hartzeko. Lurralde oreka bilatuko duen eredua garatzeko, desazkunde prozesu bat martxan jartzeko, autohornikuntza lehenesteko eta autosufizientzia bilatzeko. Beti ere, indar harremanaren eta gehiengoen babesaren arabera. Zergatik? Badagoelako ezkerreko koalizio subiranista bat, hegemonia lehiatzen ari dena eta horixe bera eta gehiago planteatzen duena. Baina planteatzen duen eraldaketa ekosoziala martxan jartzeko, gobernua eskuratzea ezinbestekoa du. Oposiziotik gobernuaren politikak baldintzatzera iritsi daiteke. Kasu batzutan, arrakasta handiarekin, Guggenheim Urdaibairen kasuan bezala. Baina politikak gobernutik garatzen dira, ez oposiziotik. Baina tartak dauzkagu eta ez gara geldituko. Hiru dira etorkizun posibleak, ez dago besterik. Eredueko sozial batetik burujabetza energetikorantz abiatzea, trantsizio energetikoa multinazionalen neurrira egitea, eta azkenik trantsizio energetikorik ez egitea. Eta ondorioz, erregai fosilak eta nuklearrak inportatzen jarraitzea, kutsatzen jarraitzea, eta energetikoki imperialismoaren dependienteak izaten jarraitzea. Horrela planteatuta, erraza ematen du, ezta? Baina lortuko bagenu eredueko sozial batetik burujabetza energetikorantz abiatzea, oraindik ere sakrifizio batzuk egitea tokatuko zaigu. Afera da, pres gauden, adibidez, gure mendietan eolikoak ikusteko, edo gure larreetan fotovoltaikoak ikusteko, eta gainera, garaipen bat suposatuko dutela ulertzeko. Batzuentzat, hau ere, garaipen garratza izango da, baina ez izan dudarik, garaipen bat izango da. Hizkuntza internazionala, kalera danok batera, gure herri puzkau defenda. Bueno, entzule, saio hau amaierara iritsi da. Iñaki Petxarromanen liburua irakurtzera animatzen zaitut. Mediusen lekukotza osoa entzun nahi baduzu, lotura deskribapenean aurkituko duzu. Gogoratu podcast hau Mastodon bidez jarraitu dezakezula, eta hotsak saioak bere YouTube kanalean argitaratzen dituela. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. Suitza milionar, nuklearik frakinik nuklearik frakinik idiomas por si no te enteras. Si no estudio no lo cojas, déjalo estar. Hay a veces que uno ya se tiene que dar cuenta que lo nuestro es nuestro y lo demás de los demás. Nuclearik frakinik nuclearik frakinik nuclearik frakinik nuclearik frakinik Radio Venceremos rompiendo cercos.